Basermein Egiptoko Memfisiria nekazari familia bat, aita Amon izena zuen, ama Nut, eta bi seme-alaba zituzten, Tot eta Set. Eta lehko landarak eta erabiliko ditugu. Aropa egiteko erabiliko ditugu. Lehenengo, argia egiten da eta gero ari horrekin oilarak egingo ditugu. Zer egin behar dugu? Lehendabizia egingo dugu. Horretarako denak egin hartziko dugu. Baina kontuz, esto. Bestela ez baitu balioko. Egun batean Amon eta Nut gaixotu egin ziren, eta euren izeba eta osabarekin ezin zituzten ezaindu, euren izeba eta osabarekin bizitzera bidali zituzten. Ezin duk gehiago, sukadora usten, gaurkoz lan utziko dugu. Tot, etxera iongo gara, ez nahi zondo zintzen. Guk ezidatxo egozainu, orduan zer osabazaitza badetzea bidaliko datzuegu. Bai, ondo portatu zaitu. Ez inoz piramidetan zartu. Horra ikutzea gaetan. Ez dugu nahi, guk zuekin aldatu nahi dugu. Osabateizarekin ez gara zuekin, bezain gabe egongo. Zu zer osabateizan itzera bizango zara. Amon eta Nut gaixotu egin... Amon eta Nutek hilko zirela uste zutenez, Osiris jainkosari lagun eskatzera joan ziren. Kaixo Osiris, gaixorik gabe eta ez dakigu zenbat denbora iraungo dugun bizirik. Hori dela eta gure seme-alabak babestea eskatzen dizugu. Okarra elkarren dizugu. Eskerrik asko opariarengatik. Eskatu didazuela oso zaila da, baina saiatuko nahi zuen seme-alaba babesten. Joan zaitezte lasai. Zer egin non luke hauek laguntzeko? Nor da Egiptoko boteretsuena? Badakit, Kleopatra, baina... Kleopatra ez die lagundu nahi izango, ez bada zerbaiten duke. Zer nahiko luke Kleopatra?
Keopsen altxorra. Egun batean, amonetan urte osasunak okerrera joan ziren, eta azkenean hil egin ziren. Gurasoak hil ondoren, Tote eta Set oso triste jarri ziren, euren izeba eta Zabalekin ez ziren oso ongi bizitzen. Lan handia egin behar zuten, eta ez zekiten nola egin bere etxeak eta lurra berreskuratzea. Orduan, gau horretan, ametsean Osiris jainkoa agertu zitzaien. Set, bidai luze bat egin behar duzue. Kleopatraren gana joan eta tratu bat egin berarekin. Gero, Keopsen altxorra emanez gero zuen etxe eta lurra emango dizkizue. Hurrengo egunean, esnatu ondoren, lanera joan ziren beti bezala. Lanean zeudela, ametsari buruz hitz egiten hasi ziren. Gaur amets bat izan dut tot. Nik ere bai, Osiris agertzen zen. Gure gurasoen eta gure etxera berreskuratu nahi badugu, Kleopatraren gana joan behar garela esan dit, baina erokeria da, Kleopatra ez dugu bere gaureriko atea irekiko. Ez dugu lortuko berarekin hitz egitea. Saiatu behar gara, hemen gelditzen bagara ez garen inoiz zoriontsu biziko. Tira bagoaz, lanekoandaraino bide luza daukagu, eta Kleopatra Egiptoko erreginez botere zuen arte, baina oraindik handiagoa izan nahi zuen. Horretarako Keopsen altxorra ezinbestekoa zuen. Basamortuan ibili ondoren, Kleopatraren jauregira ailegatu ziren, eta sarreran bi soldadurekin topo egin zuten. Ezin zarete sartu. Nortzuk zarete eta zer egiten duzu hemen? Mesedez, Tote eta Set gara, norbaten eskaintza bat egitera gatoz. Ezin zarete sartu esan du. Kleopatra okupatuta dago, azten esnetan bainatzen ari da. Zer gertatzen ari da hor? Lasaioen erginean hau batzuk dira. Tratu bat egin nahi dute zurekin. Sartu, zer tratu proposatzen ari da zue? Mezurtza gara, gure gurasoak hil ziren, eta faltan botatzen ditugu. Zure laguntza eskatzen etortzera gara. Orain gure bizionak osoarekin bizi gara, baina ez gaudez zoriontsu bizi. Lan guztia guk egin behar dugu, eta atsedenek
piramidea tranpaz beteta dago eta beratxola laguntzera sartu diren guztiak ez dira bizirik atera. Zuek babea bezarka. Aste bete bat olen etorriko gara txorrarekin. Oso ongi, baina arazorik ezin izateko nire eskriba destu duguna idatziko du. Deitu egingo dugu. Zer esan duzu? Ezer, gogoz irakurriko dizudala. Zerketatot Kleopatrarekin tratua egin eta gero Gizara joan ziren Keopsen piramidera. Keopsen piramidea Egiptoko handiena zen eta 27 urte inguru izan behar zuten piramidea eraikitzeko eta 1000 langile egin zuten bertan lan. Zein izango da piramidea? 3 daude. 3etatik handiena dela uste dut, bestean bizeinos eta kenfrenkoak dira. Izugarria da, zenbat arre beharko ziren piramidea egiteko? 1000 bat, niretik ekartzen zituzten, bakoitza egiten inguruko pizuak zituzten. Iluminakitoaren proiektua itxela da. Hemen sartuko gara. Baina, orain gogoratzen ari naiz. Uraitak esan zuen piramidetan ezartzea. Berandu da horretarako lanen ematua gara sartu behar gara. Itxain, hemen da piramidea tranpaz beteta dago. Hemen da kasue, nondik sartu behar zareten eta nondik joan behar zareten. Eskerrik asko, ez horregatik, sorte hor. Lanaren arabera, hemen sartu behar garela jartzen du. Baina kontu zimindua gara zuloa dagoela. Esan dizut ez ginen sartu behar. Ondo zaude? Bai, ondo nago. Eta zu? Zeta hau. Tot, intsektuak dira! Zen azkak dira, lupaiak Nori txabildu? Zaro!
Kleopatrari eman behar zioten, beraien etxea eta lurrak errekuperatu nahi bazituzten. Berriz naute ben, zer nahi duzu orain joan zaitezte mendik? Kleopatra doztutakoa ikatzera gatoz. Mesedez, utzi sartzen, mesedez. Ongi etorria zarete, nahi moenak abilidaztu, Bai, hemen daukagu. Oso ongi, lortu duzue, adostu bezala zuen gurasoen lurra, eta etxeak zuenak izango dira orain. Hemen sinatu. Orain, festa bat antolatuko dugu. Zergetatok zoriontsu bizi izan ziren betirako, eta Kleopatra oraindik baino boteretsuagoa izan zen Keopsen altxorrari esker, eta orain dantza bat egingo dugu.